Kaixo, gurekin agurtzan elordui dugu, eta bera jakina denez irakaslea da filologia fakultatean eta gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean ere ematen ditu klaseak. Baina gaur ekarri dugu ona elordui andereñoa, hain zuzen, multimedia komunikazio master bati buruz hitz egiteko. Egunon, agurtzane, lehenengo eta behin hori? Galdetu nahi dizugu, zeri buruz den master hau, nori zuzendua eta posible baduzu mesedez epeak komentatu. Izenak berak esaten duenez, multimedia komunikazioan aritu nahi diren komunikatzaileei zuzenduta dago, batez ere komunikazioarekin loturiko lizentziatura bat egin dutenei, publizidadea, ikusentzunezko edo komunikazioa edo kazetaritza egin duten ikaslei bereziki. Eta apur bat helburu nagusia da prestatzea komunikatzaileak multimedia euskarri guztietan batera lan egiteko gai direnak, bai irratian, bai telebistan eta bai gaur egungo interneten. Oker espanago, erakunde batekin antolatu duzu ikastaro edo master ikastaro hau, ezta? Ezaguzu zeo zer horri buruz eta zenolako epeak dauden matrikulatzeko? Bai, EHUko irakasle talde batek egin du EITB-ko zenbait profesionalekin. Orduan, bien arteko elkarlanaren ondorioa da master hau. Masterrak 3 ikastaldi izango ditu. Lehenengoa izango da orain hasi urriaren hasieran eta abendura arte, horren borrotzko ikasgaiak izango ditugu. Gero urtarriletik martxora arte hautazko ikasgaiak eta martxotik udaren amaierara arte izango da alde batetik praktikuma, praktikak, eta beste alde batetik ikasleek egin behar duten masterraren azken memoria bat. Eskerrik asko agurtzane, beraz 2009-2010 ikastu urterako, badakizue EITB-rekin egindako elkarlanean egindako masterra izango dugula Euskal Herriko Unibertsitatean, eta euskaraz, gainera, euskara hutsean, ezta? Bai, masterra euskara hutsean izango da, momentuz behintzat, igual etorkizun batean beste partartzaileren bat izango du, estatu mailatik etorriko dena, edo beste Europako beste unibertsitate batzuetatik, eta orduan espero da hizkuntza ingelesa edo gaztelania hitzatea. Baina printzipioz euskaraz emango dira ikasgai guztiak. Eskerrik asko agurtzane. Eskerrik asko zuei.